16 urte bete dira dagoeneko Euskal Y-aren obrak hasi zirenetik, eta 16 urte hauetan gauza asko gertatu dira. Baina batez ere, bi gauza nagusi gertatu dira. Batetik, hasieran esan zitzaiguna, baino askoz ere obra garestiagoa izango da, eta bestetik, hasieran esan zitzaiguna, baino askoz ere obra luzeagoa izango da. Prezioari dagokionez. Hasiera batean, presupuestatu zen 4.200 milioi eurotan, gehi hiriburuetako soluzioak, eta gaur da eguna Jaurlaritzak onartu duela ja 6.500 milioi euroko obra bat izango dela. Beraz, 155eko gainkostua dauka oraingoz. Hiriburuetako soluzioak alde batera utzita. Gure ustez, gaur da eguna zeinetan ja gastatu diren 5.000 milioi euro obra horretan. Eta uste dugu oraindik erdia falta dela. Hiriburuetako soluzioa sartzen badira, Jundizeko soluzioa sartzen bada, sartzen baldin bada gainegitura beti alde batera uzten dena. Zergatik uste dugu hori? Kalkuloak egiten eta baitare Airef erakundeak duela 2 urte, 2008an, esan zuelako, oraindik falta zela Euskal Y-aren 158 egiteko. Beraz, nahiz eta 5 urte daramatza zuen esaten ia bukatuta dagoela obra hori gezurra da, asko falta da, eta jakin nahiko genuke zehazki zenbat falta den. Eta bigarren gauza gertatu dena da, uste dut ez ditu dela datu asko eman behar, uste genuena edo agindu zitzaiguna baino askoz ere luzeagoak izaten ari direla obrak. Ze gogora dezagun, lehen amaiera data eman zena izan zen 2010, eta azken amaiera data, duela hilabete bat edo 2 hilabete eman da, eta 2028 izan da. Beraz, abaniko bat daukagu 18 urte hartzen dituena, amaiera data ezberdinekin. Hemen daude bi sailburu bakoitzak eman dituenak amaiera data ezberdinak. Eta asuntoa da, txapuza haina handia izaten ari dela, B-plan batera joaten ari zaretela. B-plan batera joaten ari da Jaurlaritza. Zein da B-plana? Lehen bailen inauguratzea Euskal Y-aren berzio kamustu bat, berzio murriztu bat. Duela urte terdi ja, Arriola sailburua hasi zen esaten, Bilboko eta Gasteizko lurperatzeak aurrerago egin zitezkela. Garrantzitsuena zela trenak martxan jartzea. Hasieran haserreak egon ziren, batez ere EAJaren alkateen partetik, baina gero onartu dezue B-plan hori. B-plan horretan ere, Euskal Y-aren berzio kamustu horretan ere sartu behar da, Astigarraga, Oiartzun, Lezo eta Irun plataforma berria. Hori ere Euskal Y-aren parte zen. Eta hori, abenduan, 2021eko abenduan, konbeniotik kendu egin da. Kendu egin duzue konbeniotik. Zergatik? Ikusten zelako, atzerapenak oso handiak izango zirela zati horrekin. Eta ez dela ezinbestekoa trenak martxan jartzeko, egiten ari zaretelako beste obra bat, 3. erreia sartuz, Irunetik, egungo trenbidetik, Irun eta Donosti artean. Beraz, hori ere, Euskal Y-aren berzio kamustu horretatik kendu dezue. Beraz, Gasteizko geltokia azaleran joango da, hasieran agindu zenaren kontra, Bilboko geltokia Basaurin egingo da, eta Ipar Euskal Herriarekiko lotura hori, joango da, low cost edo merkeagoa den, low cost obra honetan ez da ezer existitzen, merkeagoa den beste soluzio horrekin. Esaten dezue, hori, ia bukatuta dagoela, baina aurtengo aurrekontuetan, Euskal Y-aren programa da, gehien handitu dena, ezberdintasun handiz, 163ko igoerarekin. Eta beraz, gure ustez, bi galdera nagusi egongo ziren. Zenbat falta da, zenbat sartu den obra horretan, eta zenbat falta den batez ere. Gure ustez, oso garrantzitsua da gaur egungo testu inguruan jakitea zenbat falta den, ze atzeraldi batean sartuta gaude, atzeraldi hori handiagoa izan daiteke, inflazioa 110 inguruan dago, Euriborra 103 ailegatuko da abenduan, esan dutenez, eta beraz, uste dugu, momentua dela jakiteko zenbat falta den zehazki Euskal Y-koa bukatzeko, bai berzio kamustua, bai berzio osoa, hasieran agindu zena,
Eta horrezegatik gure mozioaren lehen puntuan eskatzen duguna da txosten bat egin dadila, esanez zenbat inbertitu den Euskal Y-koan eta zenbat falta den Euskal Y-koa bukatzeko. Ematen du informazio eskaera simple bat, baina gure ustez txosten politiko bat litzateke. Ze gaur egun erabaki politiko handienetako bat izan daiteke gure herrian inbertsio honekin jarraitzea daukagun testu ingurua edukita. Zekaro hemen, lehendakariak esaten digu ekaitz handi baten atarian gaudela, baina gero ikusten dugu Jaurlaritzaren lehentasunetan eta aurrekontuetan erakusten dira lehentasunak hau dela gehienigo den partida. Beraz, gure ustez, EH Bilduren ustez, lehentasunak beste leku batean egon beharko lirateke. Zerbitzu publikoak indartzean eta aberastasuna banatzean. Eta hori baldin bada gure ustea Euskal Y-koari buruz, areago esango nuke Euskal Y-koaren loturei buruz. Euskal Y-koaren loturak gezurretan justifikatu dituzuelako. Aipatuko ditute lau gezur, bat lotura bakoitzarekin. Lehena litzateke ipar ekialdearekiko loturarekin lotutakoa. Esan diguzue, Euskal Y-koa funtseskoa dela abiadura handiko trenean lotuko gaituelako Europa kontinentalarekin. Eta erakusten ari da, hori gezurra dela, ez dago lotuta, ez dago asmorik Frantziar estatutik egiteko Bordele eta Hendaia lotuko dituen plataforma berria. Frantziak erabaki du, askoz hobea dela tarte horretan, modernizazio lan batzuk egitea, inbertsio batzuk egitea, baino ohiko trenbidean, plataforma berri bat egin baino lehen. Beraz, esan du eginezkero, erabaki hori hartuko dela 2037an, eta orduan hasiko balira obrak, egongo ginatek hitz egiten 2045an, goizenez, egongo litzatekela Bordele eta Hendaia arteko abiadura handiko plataforma berria. Beraz, hori izango zen lehenengo gezurra, Europa kontinentalarekin lotuko gaituela abiadura handiko trenean. Bigarrena litzateke ipar mendebaldeko loturan, Kantabriarekiko loturan. Esan zen iguten hasieratik herri ertainetan ezin direla egon abiadura handiko trenaren geltokiak, adibidez Durango batek edo Tolosa batek pairatu ditu obrak, pasatzen dira haien udalerritik, baina ez daukate geltokirik, eta gaur da eguna, enteratu garela, Rebilak urte honetan bertan erakutsi zuelako ze azterlan informatibo egin den Bilbo eta Santander lotzeko abiadura handiko trenean, alegia Euskal Y-koa eta Santander lotzeko loturari daukionez, eta geltoki bat planteatzen da Castron dauzkala 30.000 biztanle Durango bezala, eta beste geltoki bat Laredon. Eta Laredok dauzka 10.000 biztanle, Tolosaren erdia. Beraz, hor bapatean, herri ertainetan geltokiak egin daitezke. Beste gezur bat. Hirugarren gezurra, eta hau ez da txikia, merkantzietarako balio behar zuen, tren honek. 2017ko abenduan, enteratzen gara, merkantziak ez direla joango abiadura handiko trenean Euskal Y-koa eta Espainia artean. Jaurlaritzak eman ditu 5 urte errealitate hori ukatzen. Azkenean, Arriola sailburuak idatziz onartu dio EH Bilduri publikoki hori hala dela. Eta ez direla merkantziak bertatik joango. Beraz, kamioiak errepidetatik eramango zirela abiadura handiko trenera, gezurra zen. Azkenean, merkantziak etortzen badira, etorriko dira, gaur egun datozen bezala. Ohiko trenbidetik. Eta aitorpen publiko hori bide batez, ez da berririk izan, ez da berria izan, EITB-rentzat. Ze gai honen inguruan, omerta bat dago isiltasun agindu bat. Eta ez da kasualidadea, Jaurlaritzaren prospekzio soziologikoen kabineteak, ez egin izana galdeketarik abiadura handiko trenaren inguruan, azken 10 urtetan. Ze, karo, egin zituen azkenak izan ziren 2010 eta 2012an, eta urte batetik, 2 urte horietan, 13 puntu portzentual jetxi zen abiadura handiko trenaren alde zegoen jendearen erantzunak. 78 zegoen alde 2010an, eta 2012an 155. Erabaki zenuten bada espada ja gehiago ez galdetzea.
Eta laugarren gezurra hego ekialdeko loturan dago. 2001-etik esan diguzue Euskal Igrekoa eta Nafarroako korridorea lotuko zirela Ezkio itsasoan. Eta horretarako egin duzue tren geltoki bat Ezkio itsasoan. Osea, 600 biztanleko herri batean abiadura handiko trenak geltoki bat dauka. Ia bukatuta gainera. Eta 2018an enteratzen gara, azterlan informatiboaren bidez, teknikoki asko hobea dela Gasteiztik doan soluzioa. Altsasu eta Gasteiztik doan soluzioa. Hori litzateke, Euskal Igrekoan agindu zaigun beste kontu garrantzitsu baten inguruko, bomba bat. Zeren eta hemen esan zaigu, Hego Euskal Herriaren nazio eraikuntzarako ere balioko zuela azpiegitura honek, Tapia sailburuak hemen dagoena horixe esan zuen, eta klaro, abiadura handiko trena, lotu behar baditu esate baterako Iruña eta Donostia Gasteiztik, kontatuko didazue zenbat minutu irabaziko dion autobusari. 0. Tapiak esaten ari da, 0. Orduan, hori esaten duzu oraindik ez dela erabaki definitibo hartu, baina esango nuke azterlan informatiboak oso argi uzten zuela, beltza zuriaren gainean, Gasteizko soluzioa askoz ere hobea dela. Orduan, zer proposatzen dugu gure mozioaren bigarren puntuan? Lotura hauek, oraindik hasi ez direnak, ez daitezela hasi. Hobetu dadila gaur egun dagoen ohiko trenbidea, modernizatu dadila. Zer da modernizatu? Beharrezkoak diren kortak egitea. Punturen batean, obrak egin beharko dira, ze tren horiek ere abiadura lehiakor bat izan behar dute. Guk hori ikusten dugu, eta gaur egungo ohiko trenak, zenbait puntutan, biraketa radioak oso txikiak dira, eta azkarrago joateko biraketa radioak handiagoak behar dira. Hor kortak egitea, ondo ikusten dugu, bikoizketak egin beharko dira punturen batean. Asparrena eta Iruña artean ez dago bikoiztuta trena. Hori aztertu beharko litzateke. Zenbateko maiztasunak hobetu daitezke hori bikoizten. Baita ere, zabalera doikuntzak egin daitezke. Hori gaur egun, akaso duela 16 urte baino errazagoa da. Beraz, uste dugu, daudela hor 3 elementu geltokien berrikuntzarekin batera, laugarren elementua izango litzatekena, oso errealidade handikoak eta egin litezkeenak lotura horiek plataforma berriekin egin ordez. Eskatzen duguna da, hain zuzen ere, Frantzia egiten ari dena Bordele eta Hendaia artean. Egungo trena modernizatzea, eta beste neurri batean, Espainia bera egiten ari dena Muga eta Donosti artean, 3. erraia sartuz. Adif hori egiten ari da. Zergatik hor posible da eta beste leku batzuetan ez? Ez dugu oso ondo ulertzen zergatik tematzen zareten lotura berrien, plataforma berriak egiten. Uste dugu benetan batez ere Miranda Gasteiz Altsasu Iruñan oso abiadura lehiakorrak lor daitezkela 200 km/h ingurukoak egungo trena modernizatuz, eta ez daukala inolako zentzurik tematzea plataforma berriak egiten. Ez dugu oso ondo ulertzen zergatik tematzen zareten mugikortasun jasangarriagatik ez da. Ze obra honetan jasangarritasunaren 3 hankak kontutan hartzen badira, ekonomikoa, soziala eta ambientala, ez da betetzen. Azkenean, sekulako dirutza sartzen bada hor, dirutza hori ez da sartzen, zerbitzu publikoak indartzen, eta ingurumen aldetik ere, konputo globalean hartu beharko dira baitare obrek isurtzen dituzten emisio guztiak, eta baitare lehortzen diren errekak. Duela 3 aste interpelazioan esan nuen nerabeek ez dutela ezagutu mundu bat Euskal Igrekoaren obrak gabe. Eta gaur ere gazteekin bukatuko dut, ze astelenean erakutsi ziguten gurea, geroa, inkestaren emaitza, 4.500 gazteek eman dute haien kezken berri, eta hor agertzen ziren klasikoak, ekonomia, lana, etxebizitza, klima. Baina agertzen ziren bi nahiko berezi, eta bazen ustelkeria, eta bigarrena zen kudeaketa publiko txarra. Gai horiek ere kezkatzen dituzte gure gazteak. Eta uste dugu Euskal Igrekoaren proiektuak bi gai horiek oso ondo laburbiltzen dituztela, eta gazteak ez dira tontoak, konturatzen dira horretaz, eta gazteak ez garenok ere bai, eta uste dugu gure eskuetan dagoela
honi soluzio bat ematea.